Antxeta Irratiak 25 urte betetzeak gure iritziz behintzat esan nahi du euskalgintzari esker lortutako garaikur bat dela. Alegia, Antxetaren 25. urteurrena gure ustez ez da irratiaren soldatapean gaudenon langileon arrakasta bakarrik, baizik eta historikoki eskualde honetan euskaraz bizitzeko, euskaraz informazioa jasotzeko, aisia euskaraz egiteko, alegia, erdaraz egiten den guzti hori euskaraz egin ahal izateko borrokatzen duen jendearen garaipen bat. Duela 25 urte Antxeta Irratia irekitzeko apustua egin zutenean, esan beharra dago, lehenengo 5 urteak bereziki ez zirela bat ere erresak izan, segurazki garaia hartako administrazio kontseiluari behin baino gehiagotan pasa zitzaion burutik itxi beharra. Gaur egun zorionez beste testu inguru batean aurkitzen gara, lantaldea eta kolaboratzaile taldea asko handitu da, Antxeta Irratiak lokal berri bat eskuratu ahal izan zuen Hendaiako udalarena orain dela 5 urte, gutxi gora bera, eta 2025. Urtea bukatu genuen Irungo Eliza kalean, 10. zenbakian irrati estudio eta podcast estudio bat zabaltzen, ez? Orduan, 25 urte betetzeak guretzat esan nahi du, iruditzen zaigu asmatzen ari garela gure irratiaren komunitatea osatzen duten ezaugarriei eta beharrei erantzuten, ez da euskaraz aritzeagatik bakarrik ari garela euskal kantagintzaz, irrati orokor bat da, eta horrelakoa da ere gure programazioa, ez? Antxeta sortu zenean 2000 batean uste dut, nik ez dut oroitzen 2000 batean sortu behin nintzen nire, baina uste dut eskualde oso bertzelakoa zela, eta uste dut euskarak ez zuela gaur egun duen lekua, naiz eta euskarari oraindik leku asko faltatzaion eskualde honetan, are gehiago Bidasoaren iparreko herrietan, baina uste dute ezberdina zela, eskualdeko komunikazioaren panorama ezberdina zela, zuek ez zaudeten garai hartan ere lerro hauek idazten eta bideo hauek muntatzen, euskaraz komunikabiderik etzen eta hor sortu garen komunikabideek eta lekua hartzen joan garen komunikabideek uste dut ekarri dugula eraldatzea eskualdea. Gure lana baita historiak kontatzea eta gure lana baita errealitatea eta aktualitatea kontatu eta eskualdeko herritarrei transmititzea, baina gure lana bada ere eta asumitzen dugu komunikabide sozial bezala gizartearen eraldaketan eragile izatea. Eta hortan sartzen da euskara, erranen nuke hori dela Antxetaren eraldaketaren faktorerik behinena, baina sartu dira ere Antxetak egin dituen bertze hainbat ekarpen, izan Euskal Herriko bake prozesuari, izan komunikazio eta gizartea berdinzaleagoa eta feminista izateari, eta izan ere azken urteetan, bereziki 2017 geroztik, baina baita lehenagotik ere, eskualde hau rasismotik urruntzeari egiten saiatu garela ekarpen bat, gure buruaren gandik hasiz, formatuz, ikasiz, aurre iritziak desera ikiz, eta gizarte berdinzaleago bat ahalik eta maila gehienetan eginez. Orduan eragile izaten saiatzen gara, eta hortan darraigu. 25. urteurreneko ekitaldia otsailaren 26an izango da, atxaldeko 7:00, eta gu geuk lehengo astean atera genuen bideo batekin ere aipatzen genuen, bertara gonbidatzen dugula irratiaren bueltan dagoen edonor. Alegia, baita goizero, Antxeta Irratia pizten duen pertsona hori ere ez, lehen esan dudan bezala, guretzat ez da bakarrik Antxeta Irratiaren festa bat, baizik eta eskualdeko euskal komunitatearen festa bat ez, eta hor eskerrak eman nahi dizkiogu, ekitaldia osatzen gurekin batera ari diren Antxeta Irratiko laguntzaile talde handi bati, bestela ez genuelako gisa horretako egingo, ez? Aurreratu dezakegu ez dela luzea izango, ez da izango ere sekulako kontzertu bat, baizik eta pixka bat Antxeta Irratiaren ibilbidea islatuko duen ekitaldi lasai eta divertigarria.